Bueno, ongi etorri danok, Zumarrako udaletxera. Gaurkoan Paula eta Albari herritartasun ongi etorria emango diegu. Es la primera vez que se hace en Zumárraga, por lo que para mí me hace especial ilusión. Vete firmando porque os he hecho una copia a cada uno. Familia guztik eskatzen ziguten zeo zer berezi egiteko. Eta gaur egun nola beti bataiok eta guk ez gara erlijioso. Eta orduan pentsatu izan genuen, Espainian zehar egiten dira ekitaldi zibilak. Orduan pentsatu izan genuen, proposatu genuen Zumarrako udaletxeari, Mikel eta Unai Orbesi, ea posible izango zen, hemengo udaletxean zerbait berezia egitea, ez da, familia elkartzea, lagunak eta gero bakoitza, familiko kidek eta zeo zer esatea, eta zan ongi etorria herrira emateko modu espezial bat, ez? Eta, bueno, gaur eguna pasata gero eta ikusita oso ondo eta oso polita dela dena, oain bai oso arrona hola, hau aurrea eramateaz.